Kaixo artistak, behitu, hemen daude zuen bideoak. Eta ezkerra ditu dela, ze oso polita dira. Baina ezin ditut topatu internetean, beraz, behitu, imposible. Bueno, batzuk bai topatu ditut, ikusiko dugu, behitu dagoek. Hemen jarri zendu eta horrelare ez behatzei, dagoen, bat, eta bi, eta, bueno, hauek beste ebaluaziokoak, hemen, berriro agertzen da hau, bat, besterik ez, da, bueno, ordo, zer gertatzen da, behitu, da, arazoa da. Zergatik ez ditut topatzen, nik hemen begiratzen dut, bale, ordo, jakin behar duzuena da, Google-ek ezin baditu topatu, nik bez, klaro. Orduan, panoa honetara, bale, zenbat modutan, zer egiten dago Google motoreak? Begiratuko dago, bale, izenburuan, begiratuko dago, deskribapenean, eta tags, edo etiketak. Klaro, arazoa, hau da, arazoa. Zenbat modu daude, Gabriel Aresti BHI idazteko, da berdina izango daudana? Antza ez da berdina, betu. Hemen begiratu dut. Hau, da, harineketan egingo dut. Hau da, Gabriel Aresti hause, hau uste dut, beste bat ezberdina, beste bat, bueno, antzeko aurrekoarena, ikusi, hemen mantendu egiten dira larriak. Hemen, da, antzeko, hau, oso ezberdina, hau, bueno, beste bat, da, orduan, zer gertatzen da, egiten dagoena da, hau espazioa, bai, da digito bat, bai, eta gero, txikian ala handian dagoen, oso ezberdin idazten da internetean gero barruan. Orduan, bale, zer egingo dugu, bien, bueno, hemen daukat nik, aurretik igo dudan bideo bat, orduan, zelan egiten da, ikusi, hemen dago, edo hau nago nire kanalean ikusten, bale, orduan, edo emetik, ala bestela, noa youtubera, normal, da orduan joan beharko nintzateke, bale, hemen dago bideoan, baina, kanalera, edo zuen bideoak ikustera, bai, orduan, bideoan nagola, aukeratu, hemen, gestore bideos, bale, ikusten duzu ez lan editara ikusten den, orduan, bale, emango diot honi, editar, da, agertuko da hause bideoa, rezien igota, da ikusi zelan, jarri dodan, hau da deskripzioa, bai. Eta gero hemen, dauz tag, bai. Da, orduan, zer egiten da tag ezberdinak sartzeko, klikatuko dut, eta orduan, zer hartuko dut, hartuko dut hause adibidez, ez da horna? Bale. Eta, itzatziko dut hemen, bien. Control V, tira. Eta berehala egiten da, enter ematerakoan, da berriro jarriko da beste bat sartzeko. Bai, orduan, hartuko dut beste hau, tira, control copy, da, control V, da horrela, guztiak izan arte, da orduan, hemen guardar cambios, eta jazta, da orduan, emango diote guardar cambios, eta orduan, niko hemen begiratuko banu, ez da horrein txagertuko, baina begiratuko banu, ea zer dagoen, eta agertuko zait. Da, beste modurik okurritzen zaizue hemen jartzeko? A ber, probatuko dugu. Gabriel Aresti bakarrik eta bitxu. Tira, hau konduko. Zeo zer agertzen da? Ez. Bale, baina Gabriel Aresti ikastetxea, a ber. Ikastetxea. Bueno, bat, ezta? Hori, badakizue, hain bideo politak egiten dituzuela, eta gero ezin bilatu, pena bat da. Así que badakizue, venga, agur ikasleak, artistak.